Aldundian argi daukagu euskera bizitzako esparru guztietan presente egon behar dala. Euskera zerbait bizia dalako eta gainera erabiltzen den heinean biziago egongo da. Eta horretarako zu ezarete referenteak. Zeta azken batean musika da, zuek egiten dozuena, gazteekin oso lotuta dagoen ekimen bat, eta gainera gaztea zarete. Eta beste edo gainontzeko gazteentzako erreferente bazarete. Guretzat izin de bultzada handia. Nik uste dut lehiaketak talde bat motibo egiten dauela eta guri zentsu handi baten, egin handi baten hori pasau jaku. Inderra emondozkue, bai bande lehiaketa EHSonak, eta oin fuerte gabiz, eta oso pozik atara dugun disko negaz. Hori, esan dauena Ritxik, grabau garaten, martxelegaz, martxelarkarazogaz, eskakigaz, martxelegaz, guk gazteen alde iten dugu beti, martxel geure dadek bada, da beragaz indu, eta oso ondo arreglau gara beragaz, amistade handi egin dugu, eta, bueno, hauxe da emaitza. Zintxasino berezi da, azkenean gu herriko jente gara, eta erotoitzue leku betera, zauzela gero beste talde internazionalak prestigio handiko taldeak postarra sentitu gintxezan behakan postar barneratuek bertan situazioan hori zintzen zikeran nire esperientzia eta gure egin apurrete kolaborazio espezial hau da eskin gure kolaborazio bat modan dauen persona baten edo sarriten nolako kolaborazioa badire gaur entzuten duzuz beha bier handik egun bire beste persona bat beste grupo batek atartzen hau beste disko bat ez nogaz, arek tipo bateko indar gehau, eta ja zuria lotu dut. Amistade batzun bidez ezagutu gindu Niko Etxart, eta bizide han, iparralden altzain, altzurukukoa da bera bai altzainan, galdute, kostabiakun beragaz tratue bera ezetutea, araño joan ginen, altzaire joan ginen bere etxera, egon baten eskursioa, arabe bai, eskursioa asko iten dugu zezkian. Grabo gindun, da hori, da oso posekin dauen kolaborazioagaz. Da bai da tipo bat bastak transmitidu eskun zer berezi ez, ni rock and rolla guretzat referente bat da. Batzutan kostetan da, bere letrak ulertutea, gureak be bai batzutan, berak zubererat dukarratieraz. Horretik askotan gipuzkoera inbiogu apurbet, porque arratiera zingo bagendun, inok ez tozkun ulertuko. Sarriten dakigu, ez dakigu zer gure dugun, behakigun zer ez dugun gure. Eta bakoitzak gure etxon dizen bat ipini dizko. Ezkintze zan akordu beteretzean, eta handiko gaza egon gintzezalan zuberoan, bapatan kantea probetan ez da eta kantera maieran esan zaberen horixe esaldi, eta galuten izan hor, eta zeure hau esan horrek bat niko, eta salbu eskun zuberera latigo kolpez edo latigo aldizu esaran. Esan gure bala, eta gure artean planteau ginen, eta esan ginen, babitu ez dugu gehiago diskutiuko, eta izin hori hartuko dago zela.